hemen daude. Arresi handia, erensugeak, txinatar dantzariak, pagodak, pekin... Bueno, hirugarren mailakoek prestatu dituzte lau antzerkitxo txotxongiloekin. Txinari buruzkoak. Ea gustatzen zaizkizue. Horrentxen hasiko da, lehenengoa. Txalo bero! Lagunak jolastokiak bazen behin ikastola batean Aitortxin izeneko txinatar bat. Beti zirikatzen zuten. Ara, buru torti bat! Nik ez naiz buru torti bat! Ezazu ikusten? Nik ez naiz buru tortilla! Eta jarraitzen zuten zirikatzen. Berriz. Nahi duzuek alateritea? Bai! Jatiua! Eta Andrea negarrez hasi zen. Azkenean Aitortxin farrezka hasi zen. Ja, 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 ja! Jasongo duzu bastikada bat. Beno, egin indarrez. Gero lagunak hasi ziren. Kaixo Aitortxin. Kaixo Andrea. Paseotxo bat ematea. Gustatu zaizue lehenengoa? Ba, oraintxe dator, bigarrena. Arraza desberdinetako lagunak. Egunon lagunak, historia bat kontatuko dizuet. Bazen behin Lucia izeneko neska euskaldun bat txinara etorri zela. Beno, txitxi, ailegatu gara. Gaur igandea da, beraz bihar ikastolara joango gara. Guau, kaixo, ni txitxi naiz, Luciaren txakurra. Hurrengo egunean... Beno, hemen dago, espero dut ikasleak euskeraz hitz egitea. Ez mugitu hemendik, txitxi. Guau, ados. Kaixo, Lucia, entzun dut txinaletu lizalela bizitzela. Ongi etorri, ni etxeni naiz. Beno, jarrai dezala klasea. Bai, elde leñolola. Lucia, uriletxean biziko zala. Klasea bukatzean... Txitxi, etorri nirekin. Non dago zure etxea, Itxani? Etorri nirekin. Etorri nirekin. Eta handik aurrera zurion zurizi ziren. Ara basan edo ez basan, atera dadila txinako plazan. Bigarrena eta gero, zein dator? Hirugarrena. Hori da, eta hau da azken aurrekoa. Eta hirugarrena eta gero? Laugarrena. Eta laugarrenarekin, gaurko azkenekoa. Kaixo, Moli deitzen naiz, eta histori bat kontatuko dizuet. Elizari gertatu zitzaionari buruzkoa. Eliza nire jabea da. Bueno, historia kontatuko dizuet. Da, zenbein Xabi zeneko, neska txinatar bat. Belatzi urte zituen.
egun batean Txinara joan zen. Euskal Herria. Guazen Moli paseotxo bat ematera. Aita, ama, paseo bat ematera joan naiz, mesedez. Ados. Ama minutu pasa ondoren. Xabi eta Elisa topo niz. Ze txakulain polita duzun? Eskerrik asko. Nola deitzen da? Moli du izena eta zu? Ni! Bai, zu. Xami, eta zu? Elisa, nire etxera etorri nahi alduzu? Itxaron pizkatxo bat nire amari galdetzea. Non bizi zara? San Miguelen 20an. Ni 21. Bizilaguna gara! Ama, Elisaren etxera joan naiz? Bale, joan zara. Urte bat pasatu, Xami, txinantzeko. Elisa eta Moli txinara joan. Xamiren etxera. Oh, kaixo! Kaixo! Guazen arreza ikustera. Ados! Politarrezia? Bai. Bapatean ere zorra gaztu zen. Tranquil, eren zuen nire lagunak direla. Xami, Moli eta Elisa etxera joan ziren. Egun batzuk paso ondoren, Elisa eta Moli Euskal Herrira joan ziren. Alabazan edo ez bazan, zardadilla txinan eta atera dadilla bianan. Agur! Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Wan Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Wan Jianchu, Jin Bi Jin Juan, Hua Jin Juan, Jin Ri Jin Yuan, Da Da La Ma La Da Da, Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Wan Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Wan Jianchu, Azukre Harietan, Ogia Arrosayan, Tata Lama Talatan, Tata Lama Latatan, Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Wan Jianchu, Shanghai, Jianchuan, Jianchu, Shanghai,